Bideotutorial honetan ikusiko dugu PowerPoint baten ordez, beste modu batera, Googleen aplikazio baten bitartez, nola egin dezakegun. Orduan, hemen aplikazioetara joango gara, karratutxo honetan, eta hemen Drive aukeratuko dugu. Orduan, Driven dago gaudela, jakintzazue, ba hemen gure dokumento guztiak eduki ditzakegula, bidal ditzakegula, hemen dikan kargaturi emanaz. Baina guk sortu ingo dugu. Orduan, sortun, aurkezpenera joango gera, eta hemen daukagu PowerPointaren antzeko zerbait. Lehenengo diapoa daukagu eta ba, aukeratu dezaket ba, estilo desberdinak. Gunik normalena aukeratuko dut. Adosi ematen diot. Eta, bueno, ba, adibidez hau nabalimadet, editatu nabalimadet, ba, hemen idazten dut nahi dudana. Beste hau kenduta nabalimadut, kentzen dut. Eta zerbait berria sartu behar balin banuke, ba hemen testu kuadro bat sortu beharko nuke. Eta testu kuadro honetan idatziko nuke. Nera holkua da, zuek zerbait idatzi behar badezue, doc batean, Word batean idaztea, eta gero kopiar pegarri egitea, ze ondo funtzionatzen du. Bueno, orain egingo deguna da, ba adibidez fondo hau ez zaigu gustatzen. Orduan, joango gera, ba beste fondo batetara. Eta orduan, hemen klikatu, ikusten duzu, atzeko planoa jartzen du. Orduan, atzeko planoan, nik kolore bat sar dezaket. Kolore estatu dezaket. Eta esan dieza joket, diapo honetarako bakarrikan baliogarria izan dadila, edo guztiei aplikatzeko. Nik aplikatu guztiei esango diot. Vale, orduan, diapositiba berri bat sortuko dugu, diapositiba berria, eta hemen, ba, lehen bezala, ba, hau adibidez ezabatu ingo dugu, suprimiri emanaz. Eta egingo duguna da, txertatuko dugu irudi bat. Irudia hemendikan txertatu daiteke edo txertatutikan. Orduan, txertatura joango era eta irudiari emango diot. Orduan, nire ordenagailuan daukadan irudi bat. Ba, adibidez, hauxe bera. Orduan, kargatzen ari da. Eta hemen txazaltzen zait, haunditu dezaket, txikitu dezaket, nahi duan nahi dezaket, irudiarekin. Baina guain, diapo berri bat sortuko dugu, eta txertatuko duguna izango da bideo bat. Orduan, bideoak funtzionatzen du YouTuberen bitartez. Orduan, etiketa bat jarriko dugu, adibidez, ACDC, ACDC jarriko dut, eta hemen azalduko zaizkit, YouTuben ACDC-ren bideo pilo bat, eta bat aukeratuko dut, hauxe bera. Orduan, hautatuburi ematen diot, eta ia, hemen, daukagu, gure bideotxoa. Orduan, hemen daukagu bideoa, eta zer gehiago, bueno, ba, nik letra txukun batzuk, Word artenak nahi balin baditut, A, C, D, C, D, C izenarekin, ba, introri ematen diot, eta hemen azaltzen zait, orduan, orain letra aldatu nahi badut, ba, betikoa, ba, Comic Sans, edo nahi dudan letra mota aukeratzen dut. Bestu nahi balen badet, pon-pon, eta gero, garrantzitsua, diapositiba desberdinen artean nik transizio bat nabalin badet, adibidez, bigarrenetik hirugarrenera pasatzeko zerbait ba, lerratu iraultzea eskatuko dio, edo kuboa, ikusgarria izango da. Azkarregin baino mantxo egiteari emango diot, eta diapositiba guztie aplikatuko diegu. Baina ikusiko dugu nola erreproduzitxori emango diogu, eta ikusiko dugu zer gertatuko den. Ikusi ez dute, kubo bat bezala, buelta ematen du. Zer gehiago, ba, diseinua aldatu dezakegu, atzeko planoa aldatu dezakegu, gaiare bai, idazterakoan testu bati ematen diodanean, testuari menatzen zaizkit, ba betikoak, ba ni kolorea aldatu diezaioket letrari edo atzekoari, letrari ere aldatu diezaioket, lerroaren kolorea, letra mota, handiagoa, letra edo txikiagoa, aurretarako selekzionatu inberko nuke, eta ba adibidez nik 24ko ikusten dezute zeinen, ba horren bezala. Gero, nik nahi balin badet nere testu hau link bat bihurtzea, zertarako balio du honek, adibidez, nik Marizulora joan nahi dut. Orduan, nik egin dezakeana da link bat sortu. Ikusi, hemen. Orduan, nik estek bat itxatxi berdet. Zein gonduke, ba, bueno, adibidez, Marizulora joango naiz,
elbidea kopiatuko dut eta itzuliko naiz aurkezpenera eta hemen itxatxiko dut aplikaturi emango diot. Orduan ikusten dezutenez hemen azaltzen zait. Beste aukera zan nik zerbait idaztea eta hori aukeratzea eta hor bai azalduko litzateke holaxe. Bueno, orduan ikus dezagun ikusi hori emango diogu eta aurkezpenarekin hasiko gera. Orduan, hau da lehenengo diapositiba, esan dugu hemen link bat sortu dugula, beraz ikusten dezutenez, honea gerturatzen dudanean, eskutxo bat azaltzen zait. Hemen, eskuak, elbidea kopiatu dut, hemen ez. Orduan, bi aukera dauzkat elbidea kopiatzea, edo elbiderik gabe. Orduan, nik honi ematen badiot, suposatzen da, eraman behar naula, lehen jarritako link horretara. Bai? Funtzionatu du. Orduan, geunden ikusten ari ginen, aurkezpena, ikusteari eman diogu, hasi aurkezpena. Orduan, hemen gaude, bigarren diapositibara, bueno, playri emango diogu eta nola joango den ikusiko dugu. Kuboarena aukeratu dugu, hemen argazkia daukagu, eta hirugarrenean daukagu ACDC ikusteko aukera. Eta bukatzeko nola gorde, bueno, fitxategira goaz, eta esaten diogu argitaratu webean. Orduan, argitaraturi ematen badiot, hasi argitaratzen. Ba, argitaratu nahi duzu, bai. Orduan, aukera desberdina dauzkat. Bueno, batetikan hemen dit, elbide eman dit, beraz nik irakasleari eman nahi badiot, ba, hemen hau kopiatzen dut, eta irakasleari bidaltzen diot. Aukera bat hori da. Edo nik nabalin badet, blog batean edo egin dezakedana da hau kopiatu, kapsulatu kodea. Eta haundiegia denez, nik badakit haundiegia dela, ingo deguna da hau txikiagoa aukeratu. Orduan, nik hau zuentzat errexena izango litzateke, ba hori, elbidea kopiatzea. Eta elbidea hau kopiatzen dezute, uegun zuen korreora zoazte eta bidaltzen dio zue irakasleari hau. Eta, bueno, ba, beste aukera, deskargatu honela, ba, adibidez, PowerPoint bezala, baina XP-ek ez du eluke irakurriko, PPTX delako, baina PDF bezala ere gorde dezaket, aukera desberdinak ematen dizkit.